Kaixo, esaten digute ebaluazioan feedbackaren inguru irakurtzeko artikulu bat eta hausnarketa bat egiteko. Eta horrekin egin genezake audio grabaketa bat eta audio hori editatu egin behar dugu. Audioak editatzeko nire aholkua da Audacity erabiltzea. Software libreko programa bat da, dohainik jetxi genezake eta oso erabilgarria da eskolarako. Lehenik, deskargatu egin beharko genuke. Ordenadore batean instalatu egin behar da. Deskargatzeko, joango gara helbide honetara, eta hemen nik Windows daukat, esango diot Windowsen deskargatzeko. Hemen gordeko dut, eta gero instalatu egingo dut. Bi klik eman eta instalazio prozesuan. Euskaraz ere badago, beraz, euskaraz instalatuko dut. Nik ja instalatuta daukat, eta nire hausnarketa grabatu dezaket. Baina lehenik begiratu behar dut, hemen ematen dizkidate hausnarketa hori egiteko irizpide batzuk. Sarrera bat egin behar dut, garapena, hausnarketaren garapena, laburpentxo bat amaieran eta agurra esan. Komeni izaten da eukitzea eskematxo bat, hemen egin dut eskematxo bat, esan behar ditudan gauza garrantzitsuenak, artikulu hori irakurri eta atal bat hartu. Orduan, noa grabaketara. Audacity programa nagoela, hemen daukat hasierako panela, nahiko erreza da, hau da grabatzeko, honi pausa emateko eta hau stop. Grabatzen hasi aurretik kontuen eduki behar dut, mikrofonoa aukeratu behar dut. Hemen klikatzen dut, hemen aukeratuko nuke mikrofonoa. Nik kasu honetan bat bakarri daukat eta hauxe. Baina kontuan eduki hori, bi balin badaukazue, bat aukeratu behar dut. Orduan, nik eskema aurrean dudala, hasiko naiz grabatzen. Kaixo, Koldo Alijostez naiz, eta feedbacka nola izan behar duen azalduko dizuet. Ebaluazioan nola izan behar den feedbacka. Lehenik, ikasleari esan behar diogu zer egin duen ondo, zer hobetu behar duen eta nola hobetu behar duen. Amaitu duzuenean, stop emango diogu, eta hemen daukagu, grabazioaren konturatzen bagara, luze xamarra atera zaigu, honek zehaztasun handia ematen digu, guztia ikusi nahiko bagenu minus honi eman, eta ikusten da, hemen pista. Egia da, editatzeko komeni da zehaztasun gehiagorekin ikustea, zerbait moztu nahi. Hemen, adibidez, lehenengoan egin dut probatzen badut. Hau moztu egin beharko nuke, akats bada. Orduan, mozteko, egingo dut aukeratu, eta suprimir. Listo. Eta horrela joan beharko nuke, egin ditudan akatsak mozten. Beste kontu bada, nahi izango banu volumen gehiago eman guztiari, aukeratuko nuke, eta hemen eragina, volumena, amplifikatu, eta hemen kalkulatzen joan beharko nuke. Adibidez, maila hontan dagoela ezarri emango dit. Ondo gelditu da, uhin hauek ez dute ikutu behar, goiko ertzak ez dituzte ukitu behar. Printzipioz, pistak, uhinak, itxura ona dauka. Esaten didatenez editatu egin behar duala, orain gehituko diot musikatxo bat. Fondoko musikatxo bat. Musika libreak deskargatzeko webgune hontan topa ditzakezue. Eskubide librea dauzka, beraz arazorik gabe txertatu dezakezue zuen audioan. Hemen, bideoentzako musika eta hainbat musika agertuko zaizkizu. Niri hau gustatu zait, beraz deskargatuko dut. Kontuan izan, nun gorde dudan. Banoa Audacityra, eta txertatuko dut beste pista batean. Egin behar dudana da, importatu audioa. Hemen daukat, da begiratu. Hau egin dezaket, ikusten duzu hemen ateratzen den eskutxoarekin, mugitu batera edo bestera.
Lehenengo gauza egin beharko nuke ahots grabazioaren tamaina berdina eman. Egin beharko nukena da kendu sobratzen zaidan zatia. Aukeratu eta suprimir. Bueno, hemen daukat. Baina ikusten duzu oso altu dagoela. Beraz, nik nire ahotsa entzuteko fondoko musika baxuago jarri behar dut. Hortarako bi aukera daude, lehen egin duan bezala, amplifikar eman da baxuago jarri. Baina baita badago beste aukera bat. Hemen klikatzen badut, ikusten duzue nola ateratzen zaidan, bi marra horietan, eta hau suabeago jartzeko aukera ematen dit. Egin dezaket ere, hasierakoa jarri altuago, gero nire ahotsa eta gero bukaeran ere musika altuago jarri. Bueno, guzti hau editatzeko komeni zait zehaztasun gehiagorekin lan egitea. Plus honi ematen badiot, ikusten dut zehatzago. Bale, esan dut hasieran altuago nahi dudala. Hemen nahi badut, ikusten duzu hemen ateratzen zaidala puntutxo bat. Honekin, beste puntutxo bat, esan nahi du hau altuago egongo dela. Eta hau nahi dan beste jetxi dezaket. Beraz, hasieran altuago hasiko da, gero nire ahotsa entzungo da, pixka baxuago jarriko dut, eta bukaeran alderantziz. Klik egingo dut hemen, klik hemen, hau egin dezaket horrela ere, oazen ikustea nola gelditu zaidan. Hasierara joateko, klik hemen, eta ikusiko dugu. Kaixo, Koldo Alijostez naiz, eta feedbacka nola izan behar duen azalduko dizuet. Ebaluazioan nola izan behar den feedbacka. Lehen, ikusten da hemen gehiegi entzuten dela. Beraz, hau txikiagoa jarri beharko nuke. Zuen joan kalkulatzen nola egin nahi duzuen. Azken batean da, zuen ahotsa entzun behar da garbi, eta editatu behar dugunez, jarri diogu musikatxo bat azpian. Baina bakarrik laguntzaile bezala. Garbi entzun behar du gure ahotsa. Bukatuta daukadala, egingo dudana da, agiria esportatu MP3 bezala. Izena jarri, eta MP3 hau igok beharko nuke Moodlera. Beraz, egin dugu, grabatu eta editatu Audacityrekin gure audioa. Baliogarria izango zaizuelakoan, hurren arte.